Musika talde bat aukeratu beharko banu, Belako taldea aukeratuko nuke. Pixkat ni musika mundun sartzen hasi nintzanetik erreferente izan dialako, eta handik ala izaten jarraitu belako, eta nik uste nire biden beti izango diala erreferente modu batea edo bestea. Asko pentsatuet eta disko bat aukeratzekotan momentu honetan Alaien Krisalida diska aukeratuko nuke. Pixkat gaur egun asko entzuten nahi naizen diska badalako, atera zanetik oso buklen eukiet eta oso disko kompletua iruditzen zait, eta nik uste beti eukikoetela beretzat tokitxo bat. Berriro errepikatuko naiz eta kanta bat aukeratzekotan Belakon Marinela 2017 kanta aukeratuko nuke. Niretzat oso kanta temporala da, beti itzultzen naiz kanta horta eta seguru nago ala jarraituko dula izaten. Letra edo esaldi bat pentsatzen jarrita Labar proiektua etorri zait burua, bere letrak orokorren oso kompletok eta potentek iritsi zaizkitelako. Bere epia bitxiloreak txerriei letraldetik brutala iruditzen zait, eta bat aukeratzekotan Zurea den arren abestiko estribilua aukeratuet. Esateula, zurea da baina aspertzen ari naiz, iritzia dela ez detentzun nahi, ez da berezia autoestima da, jakingo bazenu zer pentsatzen dugun zutaz. Eta iruditzen zait horrek dana esateula. Hemen nahiko atzea jungo naiz eta esangoet Sarah Jones bateri jolia. Jarri naizelako pixkat pentsatzen nire referente izan dian bateri joletan eta iruditzen zaitelako emakumezko bateri jole bezala eukieten referente bakarra izan dela hasiera baten, eta nahiz dagoan ez dioten pixkat galduta dakaten, pixkat bada berezia niretzat. Zalantzai gabe streaminga da nire musika entzuteko modu nagusia, nahiz eta bai gustatzen zaiten diskak eta bar erostia eta entzutia, gehien bat plataformak entare gertatzen nahi danakin, baina bai, gehien bat streaming bidez entzuten musika. Hemen bi esango ditut, alde batetik igual jodeun kontzertu ikusgarrina esango nuke Toledon Zirkulo del Arten jo genunekoa dala. Tokila bea benetan ikusgarria zalako, eta bestetik kariño asko kingo batzetena eta pixkat bere osotasunen bai proiektuakin asko empatizatzelako eta jaso genuen tratuagatik eta bar EHZ eta festivala esan dute. Egia esan nik kontzertu hilabanak gaztetxetan ikuste ditut, eo gune autogestionatutan gehien bat, eta Orioko naizenez Orioko etxe luze gaztetxea esango ditut. Hemen bi esango ditut, eta bilak oso arrazoi desberdinagatik. Lehenengoa Xego ikusi nunekoa lagunakin, Santana Salan, Bilbon, eta hori izan zen pixkat disfrute aldetik eta kristona, indar pila bat eman zigun gurire bai ikustiak hor launezka dana ematen. Eta gero esango nuke ere bai, Sarazo Zaian EOSen kontzertu, egia esan asko gustatzen zait bere zuzeneko proposamena, eta asko gustatzen zait transmititzeuna, nola transmititzeun eta beak bai nola sentitzeun. Behin baino gehiotan ikusiet, baina esango nuke igual San Agustinen ikusi nunekoa, izan zala gaina gartxotekin eta oso polita. Hau pila bat pentsatuet, eta egia esan ez dakit esaten seguru ze diska zan, baina pixkat jute banaiz epoka hortan ikuste One Directionen diskan bat izango zala ez dakit baina esaten zein. Eta hau pentsatzen de bai, egia da konturatu naizela denboran joala diskaik erosi gabe, hori pixkat nik kontun hartzeko, baina erosieten azken diska malko baten zelan aportu pertsona bat izango ditake.